Arratsaldeon guztioi ongi etorriak Game Irautziaren Twitch kanal honetara. Gaur zerbait berezia daukagu zuentzat, Game Irautzia sariak bueltan direlako eta jadanik ezagutzen ditugulako 2021eko sariak irabazi dituzten izenburu bideojoko hauek. Eta tira, hemen gaude Lander Uzueta, kaixo arratsaldeon Lander. Aupa, arratsaldeon. Aritz Odriozola, arratsaldeon. Arratsaldeon Maitane. Talander. Gainera, Aritz topera daukagu errealizazio lanetan ere. Gaur lanekin. Eta ni Maitene jungitu nauzue. Pasaden abenduak 23an, Game Irautziaren webgunean, gure sarietara sarbidea argitaratu genuen, eta abenduaren 30 arte botoa emateko epea irekita egon zen. Eta, Lander, azaldu iguzu zer diren Game Irautzia sariak? Bai, ez dakiz urteetan hasi ziren izetez, baina pasan urtien berreskuratu gendu zen. Eta, azken batien banda, Euskal Bideokesalien komunitatieri, euren iritzi zemoteko aukeri ez, urteko jokurik onenak aukeratu, kategoria desberdinetan. Eta, gehizen guzte datxuena, guzte daskune ez, guri dan hori orokorrien, apurruete nabarmentzeko eta ezagutzen agoteko bai, azken batien sorpresa batzu ikusi dugu, kategoria desberdinetan. Eta danetarik egon da. Aurten 57 partai egon dire, 57 pertsonak emon da euren botoa, egiz izan nahiko posik gauz partatzaile kopuruaz. Eta hori, izan dugu moduen, danetarik ikusi dugu, sorpresa asko, joku batzuk espero genduzen ez, kategoria batzetan irabazti, gero komenteko duguz. Baina oso posik orokorrien. Eta gainera, azpimarratu nahi dugu, nazioarteko joko handietaz gain ere euskaratutako eta Euskal Herrian sortutako jokoak izan ditugula. Hori da, horren beste joku ikusi duguz, bai berton Euskal Herri zen garatunikoak eta bai itxulinikoak ez, eureri txoko bat ditzeko aukeri ikusi dugula. Izan dugu nabarmentzeko beste bide bada, ezta, ezagutzera moteko bai. Eta, azken batien hori, indoguz pasan urteko kategori berdinek, gehi Euskal jokurik onena eta euskaratutako jokurik onena. Sariekin hasi baino lehen agurtu nahi ditugu txatean dauden lagun guztiak, jadanik baten bat ari dela guri agurra egiten, begira hortik ere azuri beltzak dio, Euskal Herriko jokonera takatekla dela, dudarik gabe Twitchen Jon Lizarazuk burututako jokoa, oso ekarpen interesgarria dena, ezta? Bai. Bai, zalantzari, barik. Eta, baita ere komentatu, gaur egingo dela, zozketa bat zegon parte hartzen zuten guztien artean, gezkiz bana 20 euroko estimerako bale bat zan. Ez, edozen plataformetarako. Irabaztik aukeratzen da bena, bai. Eta, irabaziuna gaur esango dugu, eta gero beste sari batzuk badauzkagu, hori, jungo geha sare sozialetan anuntziatzen zeini zetokatu zaion. Eta, ondo badirotze zue, hasiko geha, lehenengo sekzioakin, akziozko jolasak diana. Hori da, akziozko jokoak. Guazen ikustera zeintzuk ziren nominatuak. Hori. Hemen ikusi ditugu akzio eta abenturazko jokorik onenera nominatuak, eta, Metroid Dread, Psychonauts 2, Ratchet eta Clank, Resident Evil Village,
Returnal eta irabazlea, esango dugu, ezta? Metroid Dread, Mercury Steam eta Nintendo garatutakoa eta Nintendo Switchen estreinatutakoa. Bai, egiz izan, ni betxet espero nebana zan, eta gure nebana bai irabaztia. Ze, bueno, Metroidek, urte pilo gara Metroid barri baten zain, Metroid Prime Lau izango zala espero gendun, ez da izen, baina landabe ez ustien iragarreniko joku izan da Metroid Dread, aurtengo E3-en iragarri bat Nintendok, eta segidun kaleratu, hila batxotara. Eta Mercury Steamek egiz izan kriston lan hain dugu. Aurretik be Samus Return zein man, 3DS-erako remake ezala, bigarren Metroidena. Horren ja esperientzi zeuki dabe zentsunetan, eta ikusten da, aurreko jokuko da naho betu indabe, eta kriston Metroid bane baten da, azken batien. Jokuko, egiz izan gaur egun dauzen generoko beste joku batzuen parera aldugu zan, ze egiz izan azken batien Super Metroid batetik edo antzineko joku batetik ja horrek gaur egun beti gertigarri izenak, baina ja zar geratu dizenak, beste Metroid banea batzuk batez egin dizek gainditu indabez edo beste arlo batzuetan hobetu indabez. Metroid Dread honegaz eraberritzi lortu dabe, baina horrek oinarrezko mekanika horrek manten dute, da asko eskertzen da azken batien. Hori izan saliek gure biena, holako Metroid klasiko bat, eta bete dabe. Zu gaina ibili zinean, ez, Lander? Jolasa pasatu daukazu. Bai, egurre monotxon egiz izan asko guzteazten, eta jota fuego, segidun pasetakoa. Gero ganera barriro buelta bat monotxon bai, bigarren biderrez. Metroid joko honen inguruan gehiago jakin nahi baduzue, gomendatzen dizuegu gamerautzia irratsaioa bilatzea, naiz irratiarentzat egindakoa, zeren eta orain dela aste batzuk analisi egin genuen, analisi sakona, beraz, hor daukagu informazioa ere. Bai. Urrengo kategoriarekin joango gara, Aritz? Bai, urrengo kategoria RPG kategoria da. Eta, ikusi ditzagun nominatuak zein izan diren. Nominatu hauek izan dira, ikuste zute gehienez RPG-etan, gehienak japoniarra diala, azken fina japoniarrak izaten dira RPG-etan jolas gehienak ateratzen dituztena, agian excepzioa Cyberpunk 2077 da, sartu egin dugu, ze justu aurreko urtekoan ez genuen sartu, abenduan ateratzen, orduan limite hortan zegoenez, sartu egin dugu, eta, irabazlea izan da Monster Hunter Rise. Ni egia esan enaiz inoiz ibili Monster Hunter baten, baina beti entzun detenez, jendeak esaten du oso ondo da hola. Eta pixkana azten ditula, nahi entzun detenez, ez dakit zuek ibili zeaten, baina nahazten dula pixka Dark Souls estilora, bosa handan kontra borrokeitea, baina gero Pokemon bezalare bai, zen mustura harrapatutakoan, zurekin erabili dezakezula hori entzun nun. Orduan, kasualitatez bi generoak esan daitezke bi jolazak asko gustatzen zaizki, bai Dark Souls eta bai Pokemon, orduan, agian probaen berkoet egunen baten, ez dakit Game Passean badago. Game Passa esaten dut ze modurik errezena daukadana proba iteko da. Baina, eman berko jo proba bat, ze bi kontzeptua gustatzen zaizkit, ez dakit biak ondo enkajatuko duten, baina, argi dago jendeai gustatzen zaiola, fama ona dauka, ondo dituzte jolasa, plataforma guztitako atatzen dituzte gila, gaina errendimendu optimizazio nahiko onakin, orduan
nik uste... Hori da, justo Rise hau da Switcherako urten dana urten, eta oin 2022 eran PC-erako argitaratuko da bebe bai. Eta hori, aritzi dinona, Krisno familia hartun deu, orokorrien Monster Hunter gazkenti beti gotena posik. Osa, ez dut entxun inoz, olako atal bategatxik kesasko ez ezer. Eta hau Switchekoagaz, jenti posik geratu da, girotxe barrezegaz, olako japoniar girotxe gehizaudeko ez, harinaukoatan occidental dago edo zala. Baina bai, niri bebarrein ipazte bat, Dark Soulsen eta hori ez da, antxa handizedekola olako etxain nagusi potentikaz eta holan, baina kitxi jolastu hotz, batez be onlinera bideratuta daulako. Da, orduen, denbora asko hartzen deu gana onlinera bideratute, kostetxeate horretara sartxe, baina beti iragarrizte be bai, Txatean teim daurden daukagu, eta, azteko komentatu du, Metroid mai gainean kolpe galanta jo duela aurten. Eta Monster Hunterren inguruan aipatzen du monografiko bat egin beharko dugula, berak ere kuriositatea daukalako, Japoniatik datorren frankizia hau gehiago ezagutzeko. Bai, adituren bat ekarri beharko dugu eta irratsaioan, pixkat. Bai, ibiltzen dire Twitchen txizedeletxe daune lagunek hor jolasten, orduen igual ero irizkatu berriak, Hore bentset harinaukora Monster Hunter Worldera pila bi dire. Beira, fitxatuta dauzkagu. Eta... Goazen urrengo kategoria ikustera, ez da? Bai. Lander zuretzaka. Urrengoa indie jokurik onena izango da, aurten danetarik ikusi dugu, eta lehenengo nominatukaz hasiko gara. Ikusi duzuen moduen, danetarik egon da indizen kategorizen. Askotan pasetan dago zagoa da, ezta, indizek orokorrien mekanika berezi zenak, edo gitxinez genero berezi edo nastiek etxen da bezen, okizien hau sartzen dizen garatzaiek ziren dire, ezta. Aurten sorpresa pila egon dire, lehen egon gara komentan adibidez, inskripzioneri buruz egon gara berretan Telegrameko taldien, bai aspiruan dabilela jolasten, nik neutez hor jarraitzu izidote denpora luzien, baina, irabazli izen dana, benetan ez ustien ditzako, The Forgotten City izen da. Eta kasu oso berezi da, zeizetez, Skyrimerako sortuniko mod bat izen zen, garatzaile bakar batekinikoa. Eta lortuan arrakastiegaz, aparteko joku bat bilakatu zen, ezta? Sekira baten Creation Engine-egaz Skyrimerako, gero Unreal Engine-egaz barriro sortuan. Eta, da olako misterio, joku narratibo bat, Roman girututakoa, denborien bidaiekaz, da aurre datzera ibiltziegaz. Eta nik neuk ez da jolastu, baina mundu guzti dino oso ondo dagoela, eta orduen egiz izan, sari zen merezi dugu, ezta? Ez dakizuek ezagutzen bazen duen? Nik gameplay bat ikusi nuen pixkat, nahiko atentzioa mantzi, ze oso berezia zan. Bai. Eta, arrastoa galdu nun. Eta gero harritu nindun, ez? Emaitzetan ikusi nunean, gemerantzean saritan irabazi zuela beak, pentsatu nun probat eman behar diot, ze gainera Game Passean dago. Ni Game Passan goraipatuko beti, baina, ezke jolas pila daude diru esaskoatik da. Uste badagorla, sonatzi baetz. Eta, gutxenez probatu ze jolas bastante berezia ematen zuen, eta animazioak eta zerbait ezberdin hauka.
eta, bueno, ez nekien historia, Skyrimetik sortutakoa zala, baina... Eso kuriosa benetan, Bai. Baina, bueno, askotan hori gertatzen da, ez? Askotan, mod bat egiten hasten zara, arrakasta izaten duzu, eta jolas oso bat ateratzen zu, kasu garbiena DayZ izan daiteke, ez? Edo Counter, Dota, bai, azken bai, o PlayerUnknown hasi zala armako mod bat egiten, Battle Royaleana. Eta, ba, bueno, interesantea probatzeko, ez? Zerbait desberdina da, oso gutxi aipatu dana, nola zaunuke, mediotan da, Forgotten City, baina ematen dunez jendeak ezautzen du, eta jendeak ahoz bada ere, ba, iritzi ona zabaldu du, ze sari batzuk horrela iraztea jolas oso ona zaudenean alboan, Inscription, eo Death's Door, eo horlakoakin, orduan... Loop Hero, nik hori izperen adibidez, azpio antzun da urten, horren inguruen, eta jo. Orduan, harritu nindun, alboan zauzkaken hoiekin irabaztea. Txatean Ibaiosek komentatzen du orain hasi dela Forgotten City jolasten eta itxura oso ona daukala, Return of the Obra Dinn moduan, burua erabili behar dela eta hori gaur egungo jokoetan ez dela topatzen. Aipatu dugun, ez da dinamika berri hauek eta ari dira ere komentatzen, Ibaiosek ere esan du, ez zuela bozkatu jokoak ez zituelako ezagutzen, ezta? Eta hori ere gertatzen da, ezin dugu guztia jokatu, ezin dugu iritziak izan guztiari buruz, orduan askotan kategorietan bat bakar frogatu badugu eta gustatu bazaigu, hori da gure aukera. Hortik ere kamaradak esaten du, orain probatu duenez, Inscription zalantzarik gabe dela bere joko gogokoena kategoria horretan. Eta bai, aritzek dien bezala Game Passak gora ipatzen ari dira txatean. Zarritzeko da. Bai. Jarraituko dugu, esan? Ez, zeuri maten zut pasua. Bai, hurrengo kategoria multijokalariarena da, eta guazen ikustera zintzuk izen diren nominatuak. Ikusi ditugu joko multijokalari honenaren nominatuak eta, onartu behar dugu gehiengoz irabazi duela It Takes Two bideo-jokoak eta hori espero modukoa zen Game Awardsetan ere hainbat sari irabazi zituelako. Bai, gure Twitchlarien artean uste dut ibila eta ilargi ibili direla pixkat jokatzen online eta hori da puntutxoa, ezta? Pixkat behartuta egotea, joko aurrera ateratzeko beste pertsona batekin lan egitea edo behintzat ere uste dut online kideak bilatzeko aukera daukala ere. Bai, azken finean binaka ebili bertzea jola sortan, bai ala bai, hobe bigarren pertsona hori ezagutzen duzu norbait baldin bada, hitz egiteko eta zea. Eta, garbia, ez izango garbia zegoela, baina esperotakoa zen, ze, zaten dugu bezala, gure kompetentzia da Video Games Awardren arrasatu intzun, eta, logikoa zen, ez? Multijokalari bezala jolas oso polita atera dute, txukuna, ondo amaituta, bizualki oso atsegina da, entzun dudanaz multijokalarian jokatzeko oso ondo dago, ze ondo koordinatu bertzea beste pertsonakin, eta jolas hori ere probatu berkoa,
Game Passan pentsatuko dute ni amenzean naizela, profeta bat edo horrelako zerbait naizela, baina bueno, Game Pass Ultimate baldin daukazu, EA Play daukazu, eta handago, It Takes Two de balde, beraz. Nikolan jolastu neban, eta asko eskartzen da, oza, kiston joku da, edo norentzako ganera, dekozen mekanikak, ez da gero eta aurrera hauen, sailtzen doaz, baina zikera baten plataforma joku simple moduen hasten da, Mario, irutimentxetako Mario bat izango esan moduen, eta asko eskartzen dena da, maila bakotxien mekanika barrezki sartzen dozula. Eta jokue denbora guztien aldatzen doa, apurre tiro jokuen zera aldego hartun, edo lako plataformak kompliketan doaz ere bai, eta aritzik esan den moduen, arte atal grafiko aldetik oso atsegine da, edo nintzako da. Merezi banik beste nominauen aurretik gure honek irabazti ez. Aurten ukiguz plataforma joku politxek, baina beti eskertzen da honetik garrantziz emotie. Ze bestela bardekuz MMORPG handizek eta beti egongo dire horre datzera. Orduen New World eta Valheim eta honek beti egongo dire hor, ez da urte bakotxein bat eukiko. Orduen posik honegaz. Hombre, New World irabazi bazun pixat moskean teza izango zen, ze jende batzui putada handia indio txartel grafikoak erre egiten zituzelako. Eta R esaten danean, R da. Ordan, eta txartel grafikoa etzia merkeenak, Merkatuko garestienak erretzen zitun. Orduan, horrelago arazoa dauken jolas bat nik ez dakit premioa merezidun. Baina, bueno, bakit hor arazorik kenduta, bueno, jolas txarra ez dala. Neiko zea izan da, Amazonen lehenengo saltoa, eta, bueno, baina, bueno, It Takes Two beste... Bigarrena, ofizialki bigarrena, baina... Bueno, ofizialki bigarrena, baina lehen. Baina, bueno, It Takes Two beste eskaloi batean zegoen, beste liga baten jokatzen, eta nik uste argi geratu ala emaitzetan atera dianakin. Eta, bueno, urrungo kategoriara jarraituko deu. Bai, eta hori baino lehen eskerrak eman behar dizkigu PUBGitarri, egin digulako raid bat, eskerrik asko PUBGitar, eta ongi etorri hortik bere kanaletik etorri diren ikusle guztioi, eta orain bai, Aritz? Bai, plataforma berrietako batera egingo deu, gailu mugikorretara, eta ikusi itzagun gailu mugikorretan zein izan diren nominatuak. Bueno, hauek izan dira jolasak, eta kasu berezi bat tokatu zaigu, arraroa agertatzea, baina irabazle bat ez daukagu, 2 irabazle dauzkagu, eta bueno, galdera ohikoa izaten da bezala zein maite duzu gehiago aita edo ama, eta erantzunik ez dagoen bezala hemen mugikorretarako zen moba duzu gustorakoa, erantzunik ez da egon, ez? Eta irabazle biak izan dira, League of Legends Wild Rift eta Pokemon Unite, azken finean biak mobak dianak, Riot dagona atzean, biena azken finean. Eta, bueno, nik uste bi jolaz gauza berdina planteatzen dutena, batek League of Legendsen unibertsotik, bestea Pokemonen unibertsotik. Eta, bueno, esate dute TFT faltazala, TFT aurten atera zen o aurreko urtean? No, seguru, egiz esan. Ez que beta bat oso garaiz atera zen, nik izango nuke aurrek urtean atera zala, baina ez dakit jolaza ofizialki noiz atera zen. Egiz esan. Nik izango nuke ofizialki atera zala aurrek urtean, Baina, no. Bueno, Wild Riftena, zesango, League of Legends originala, mugikorrera eraman da. Txapeldun guztiak ez daude, gutxiago daude.
Hori mogotuteko Imaginatzet ez dala erreza txapeldun guztien mekanikak mugikorrerako kontroletara eramatea, baina ni ibili naiz eta harritu nindun, ze pentsatzen nun, League of Legends bat ezin da jolastu mugikorrean ni padioz, eta uste baino asko hobeto dabil. Bai errendimenduz, baina batipa kontrolez. Ez da jakinda League of Legends zenbilita kontrola zezaia dian, ondo adaptatute. Eta Pokemon Uniten ere ibili naiz, eta jolasa ondo dago, agian aurkitu detena da, jendeak ez dutula oso ondo ulertzen, aurkariak hiltzeaz gain puntuatu inberdezula kanasta edo torre horietan, eta partida batzutan topatu izan ditutela, aurkariak 0 puntu lortu dituztela. Orduan, nik usteet igual pixkat hobeto azaldu beharko luketela, ze League of Legendsera jendea juten da, badakienak zertara doan, Pokemonera asko baz, moba baten inoiz ibili gabe eta inoiz ikusi gabe, eta orduan ez dute ondo ulertzen. Baina, bueno, ulertzen enpatatuta otea, ze bi jolasat daudelako oso ondo, berdin eskaintzen dute, eta azken finean, hori izan duten bezala, ze maite duzu gehiago aita edo ama, erantzunik ez dago. Ez da, zuek ibilizeaten bietako norbaiten? Ez, nire gizan ez moba salia. Bai, Twitchlarien artean reki izan dugu Pokemon Unite ere zuzenean jolasten, eta beno, gutxienez gure komunitatean edo Twitchlarien komunitatean badagola interesa mobetan, eta inkluso mugikorretako joko hauek Twitchen zabaltzeko interesa dagoela. Baina ikusten da gaiu mugikorretako jokuek ero eta jargeza da bezala hartzen, ez? Da ez bakarrik olako joku txikisekaz, frankizia handizeko bai, bitxo League of Legends eta Pokemon, ez? Eta egizan eskertzen da Pokemon moduko frankizia bat edaz, barri bete itxie eta ondo urtetie. Ze nik egizan lehenko biderez ikusten deganen bidizioa iten zentegaz atxien eta zan, hemen ze urtengo, ze desastre urtengo da. Bai, baina, bueno, antzadan ez jentie posik dau eta guza pila da bizataten, beti nabil ikusten, traje berrizek edo egunerak eta barrizek eta, bortetan da biz jokuaz eta normala da, ez, jentik ikustetie. Bai, horrelako jokoek ere daukate, esan duzuna, gaurkotze behar hori, ezta? Enpresek etengabeko lana egin behar dutela interesa mantentzeko. Ni Pokemon Go jokalaria naiz eta 2016an argitaratu zen jokonek oraindik gaurkotzeak jasotzen ditu eta iaia ekintzak edo ekitaldi berezia kantolatu ia betero. Eta hori lana da ere. Baina logika daukaz, Pokemon Go oraindik irazten duen dirua, entzun Nintendo irazten duela Pokemon Gotik oraindik dirutza bat, baina ikeragarria. Orduan, horrelako urrezko oiua daukazunean, goxo-goxo zaintzen dezu, ze diroa iragazten dezuta. Guazen urrengo kategoria ikustera, Lander aurkeztuko duzu? Bai, galdetu dugu ia zein izango dan, edo zein dan gehien espero dozuen joku ez, bai 2022ako edo berandoarako bai ez, danetarik. Eta, bueno, ikus daigu zen nominatu esentzuk zen dizen. Esan behar dut, nomina hauen artien, dana guztien gazten eta dana naute zidan ikusteko, ez da bat ez dinotena,
danak guzti gatez. Egiz izan, hori, ez da, ikusi dugu nominio potente dizela, saga handizek eta Standalone handize, bete esan da, Starfield, eta horrek ja jentia desitan deko ja urtitatik ez guzteko barri bet. Eta lan dabe kompetentzi guztioren artien, irabazi dabena, lehenengo urtengo dana da, Elden Ring, From Softwarena, otsailien, 25 uste dela, janaz gogoratzen duguna. 22an. 22. Ez 25. 25, bale, ondo gogoratzen az. Ja, tesietan, baina lan dabe. Bueno, barraki dau, ja aurrein deko gune da, ze beste danak, usteot batek besteko lainoko argitaratze datarik, bestitatik. Eta, hori, From Softwareen urrengo jokue, Dark Souls laudala esan aldugu, mundu irekizegaz izinarren mekanika dana mantenduko deuz, eta estetiki bai, girotxe bai zentsu baten. Oingo honetan, hori, ez da saldu dabe George R.R. Martin idazlien gidoiega egongo dela, nik imagita eta purbete, hori ez da, holako testu ingurutxu egongo dela eta gero beste dana, hiletaka milataki da konpainiak egongo dela, baina bueno. Eta kresten itxurideko, oin gitxi ikusi gendun, ikusi duguz trailer batzuk sekulako itxuridekina, beta itxizi egon zan bai, eta jenti oso posik egon da, nik ezin izan jolastu ze PC-erako zan egon, baina kontsoletan jolastu da binak hori oso gustora, eta luze pila dago zela, aldaketa asko, baina betiko mekanika mantendute. Eta hori, desietan, ja urtetan da, osak egunek itxerden. Bai, nik zeudenetatik Elden Ring aukeratuko nun lehen. Ez nun hori aukeratu, nik Stalker bi aukeratu nu, ze gogoa daukat. Aunque, alago zea bat eukinun, zigza bat eukinun, ze NFT-ana anuntziatu zutenean, kabre bat harrapatu nun, gehien espero nunean, baina bueno, gero atzera botazia. Baina, nik uste, jolas batzuk ez ditu sartu kategoria honetan, ze ja deskojona dealako, Half-Life 3 ez deu sartu, The Elder Scrolls 6 az deu sartu, urrengo GTA az deu sartu, ze oie gaian 2008an ateratzen dira, orduan, inoiz ez, Half-Lifeen kasuan, igual inoiz ez da ateratzen beraz. Baina, logikaz gertu daudenen artean, logikoa edutze zait Elden Ring irazla izatea, ze Dark Souls, Bloodborne eta Sekiro guztiak izan dea exito absolutua, eta kexarik ez da egon, dana ondo atera zaie, igual lehenengo Dark Soulsek errendimendu ona etzaukala ordena joan, baina, partxe batekin da soluzionatu zuten. Baina, bestela da, jolasak, komunitateak kriston puntuazioak eman dizkiona, mundu guztia gustora lauduna, eta, karo, laugarren edizio baten mundu irekia anuntzatzen badezu, eta kriston paisajea eta grafikoetan salto handia nabaritzen dela, ez dakit, gehiago zer nahi dugun. Eta, esan dezuna, ez? George R.R. Martin bezalako atzetik bizkarre zurra jarriko diona historioari, ja ez dakit zer gehiago eskatu behar dugun. Hori da, nioko hype gehiago, ez? Bai. Gelitxe barik. Bai, segurenik esatu duzu bezala Elden Ring izango da 2022ko joko nagusia edo nagusinetarikoa. Bai, kandidatua 2022ko jolas honena izateko. Bai, eta ikusten dugu hori From Software ez bakarrik enpresa baizik eta zuzendaria ere Hidetaka Miyazaki Dark Soulsen atzean egon da, Sekiro ere zuzendu zuen, eta nik uste dut ere ipagarria dela eta txatean ere kamaradak komentatu duena da, bigarren postuan eta oso gertu egon dela Zelda. Bai, azken finean... Bai, arritxeko da. Breath of the Wildek lortu zuen izea, arrakasta, zenbait jenderen arabera historiako jolasik onena da, hor ez nago adoz, baina ulertzen dut top 10ean dagola jolas bat. Eta logikoa da, ez bigarren jolasa anuntziatzen dutenean, hype hori egote da. Alare, nahi bildurra ematen ditena da, anuntziatu dutenetik, ematen dula mundu berdinean dala, hau da, mapa berdina dala. Eta orduan horrek pixkat zeiteit, ez? Mapa berdina sartzen badezu, ez dakit ze punturaino... Zerutik gehiago, baina ikusteko dau. Imaginitat hori, ez da, lehenengo joko mapa hori asko aldatuko dela lurren mailan bebai, ze horri ikusten da gaztelua irien doala, eta lurreko zati batzuk bebai, ikusko ze puntura arte. Bebai, kontu hartu beda,
ia zemat urte pastan izan lehengotik, igual herri asko barriro eraikitzea dauz, barrezeken dauz, eta bizi asko emongo jako, ez? Baina zu gazna bortan aritz, ja Breath of the Wilden honena da, lehengo bidez esploriti mundu hori. Ja, bigarren bidez nire adibidez, joku pila guztearen, ja, hasta goza barriña. Bai, zuzen dakizu juten jun berdezun tokira. Hori da. Eta, besta, elementuek deskubritie, edozin puntutara egotie ja gozada basan. Eta hori ondo kudeatzen edo horrekatzen jakin berko da bigarren atalantan. Eta lan oso zaila izango dute, ze aurrekoakin daukaten espektatiba maila jarrita, bai. Ezke jendeak superatzea nahi du hori. Eta zenbaiten begietan superatzen ez baute, porrota izango da. Seguren, jolas oso ona atera eta ere, lehengoa aurrekoa baino txarra baldin bada zenbaitentza porrota izango da, eta claro, oso lan zaila dauka. Exituaren, esan dezakegun, alderdi txarra da. Nik uste dut jentik espero da bela, bai, hori ez da, tiretxie barriro mundu ireki horretatik ez da, eskatasunetik. Niri justo kontraka guzteko daten, eta aurreko zeldan oinarri horretara guelteti ez, siegak eta puzliek, objektu eri garrantzik izan moti ez, amengoan, Breath of the Wilden lehengoan, joku hastiken alortze zuz olako abilesi edo objektu batzuk, eta horreka zauz bakarrik. Gero barmak eta arkuek eta bestelako alortzen zoaz, baina ez dago ezer benetan oinarrizko mekanika horrek barrezten da jendik ez. Nik gura dut, buelteti harinauko atara, Breath of the Wilden lehengo honetan indabina aprobetxeta ez. Ia zer ikusten dugu, zentzu horretan. Ikusi dugu botere batzu dauzela hor, ez da zerure jutiena, igual ega seinalko da edo lagoren bat, baina, a ber. Lander, zuko beto jakingo duzu, oraintxe bertan ez dugu gogoratzen. Zeldaren jarraipen hau Nintendo Switcherako aterako da. Ze puntutan dago Nintendo Switcharen jarraipena, kontsola berria? Dinozu OLED bertxinoa edo Switch bat? Bai, zeren eta azkenean ikuste dut bastartu egin zela, ez da? Beste kontsola berri bat ateratzea. Hori nio, OLED bertxinoa iragarri bienien, jentik espero pro bertxino bat, izango zela, joku barriñetara jolasteko ez kontsola barri bet, bakarrik potentzi injargitzagoa, zerrendimendu bi edo danadalakoa. Nik uste toinoko Switcheri asko geratxe jakola, beste kontsola guztiz barri bet ikusi arte bentset. Bai ikusko guz, kontsolien bertxino barri ikusko guz, seguro. Switch Pro edo danadalakoa, seguro ikusko gule ametik urteatxetara. Baina oinoko joku asko dekoz Nintendo korrezko hartien, Switchek kriston arrakazti deko, saldu da biz. Gana baina txipen eskasizen kontu gaz eta ez du merezi orain kontsola berria ateratzea. Switche gure beste ez, baina alepila dekie, ondo saltzen da bil, astira arrezeko oin, ez du merezi horretan sartxiek. Que luzerako dekie. Bai. Guazen orduan... Hori bai, kontsola berria garatzen nahi diala atzean. Bai. Hori seguro. Hori mundu guztiak. Bai, Ibai Josek galdetzen dugu ia Silson, Hollow Knight Silson, otsaiako gota bizen urtengoan edo ez. Filtrazioa zan hor GeForcena eta otsailerako jartzen bien. Nik espero baiet, ia sortea por bategaz, holan sorpresan edo iragartzen da bien. Baina ez dakit. Ikusteko dago oineko. Horre, GeForceko horrek filtrazioak egize ziren, baina, klaro, datan kontuen hor bai ezin dela eserre bai estatu. Orduan baitxaren enbiko aportxuet. Bai, dirudienez ez dago data ofizialik. Ez. Hasiko gara orain euskal kategoriekin eta euskal bideojoko berenaren bozkaketa ikusiko dugu, guazen nominatuak ikustera.
Aitane, esan beharko iguzu zeinek idazion? Bai, Euskal bideojokorik onena, urtengoa, Mirlo Above the Sun izan da. Kaio in the Baio taldeak egin duena, DJ Pen Euro Bilbao eskolaren baitan. Beraz, ikasleek egindako jokoa dugu hau, eta oso itxura polita dauka, estetika izugarriak, eta azpimarratu behar da berriro, ikasleek egindako lana dela. Bai, nik leheno bat izikusi nunean aluzinatuta gatu nintzen ikasleek egindako jolas bat izateko, ze normalean sinpleago egiten dituzte, ez dakitelako egiten, baizik eta urte bakoitzeko jolas batein behar ezaten dute, eta, bueno, hain denbora motxean horrelako jolas bat egin izana, ba, nahiko asko harritu ninduen, orduan, amendik zorionak eman, ze nik orain arte ikusieten grafikoki eta diseinu artistiko aldetik euskal jolasik espektakularrena da. Eta jolasteko aukera ez dut izan, uste Debalde dagola, Lander? Estimen dau Debalde, eta Digipeneko webgune bai lortu alda. Eta hori, joku laburtzu da, haritzik da moduen natal grafiko aldetik oso ikusgarri da. Hau da, batez be, eureri endabein lana espertzatu gure barik, Digipenen oin urte batzuk euren motor grafikoak edo ikasliek euren kontura etxen bizan jokuek. Azken aldizen asko hasi dire erabiltzen Unreal Engine etxeko euren jokuek, ikasliek. Eta asko egartzen da azken batien logikoena da, segur egun gehizen bat hori erabilko dabe, edo beste motor ezagunen bat ez da, baina bueno, urte betien eitxeko laugarren mailako ikasliek etxen dabez jokuek, urte betien eitxeko proiektu da, orduen, olako itxuruz ezetik gure baduzun, logikoena da azken batean. Eta justo kasu honetan, ikusten duzuen moduen bidizoan, superkoloretxue, superpolitxe, mekanika ona dekoz ganena, divertigarrezea, nik jolastu nuen, joku lagurtxue da, baina oso politxe. Eta merezi dugu irabaztiek, beste danak ikusi duguzena bai oso, danan ganetik oso divertigarrezek izan dire, beste nominau danak, eta dana merezi dabe, baina honek detaile maila dauka izugarria. Bai. Jolas mota hauetan aurkitzez dezuna. Bai, niri ganera gogoratzen ez apurruet, olako irudimentzetako joku klasikoak, abenturatakoak. Batez be hor, GameCube eta PlayStation Pikor garaiko joku horrek kartzen zigu burure ez daitz. Eta oso pozik, joku negaz. Gana hori dezen dugu moduen Debalde dau, edo no probeleke, euskeraz deko zube bai, garantzitu dela esatia. Eta hori, gubasune hurrengora paseko gara, edo... Bueno, nik aipatu nahi du Euskal Herrian garatzen diren bideojoko asko eskoletatik ateratzen direla, eskoletan sortutako taldeak direla sortzaileak, eta ere PlayStation Talents egitasmo horren garrantzia, ezta? Nola laguntzen dituzte bai eskoletako talde horiek eta bai adanik existitzen diren enpresak beraien lanak, hasierako lanak edota ja beste batzuk ere zabaltzeko. Eta ez hori bakarrik, euskararekiko konpromesua ere, ezta? Beraien lanak hemen sortzeaz gain euskaraz jolasteko aukera ematea. Bai, garrantzitsua, euskaraz itzultzea, kultura hori ezartzea bideojokoen industrian garrantzitsua da. Eta, bueno, esan dezuna, PlayStation Talentsek asko laguntzen die, oi hartzuna emanez, tresna beharrezkoak emanez. Eta, bueno, ikusten da urtero talentua hobetzen dojoala, ez? Eskoletan ere maila igotzen nahi da, ikasleetan ere bai, eta, bueno, orain falta zaigun azkenengo gauza da, asko, bueno, joko teknian askotan esan dute, zoritxarrez, atzerrira joan behar izaten diala beharaien karrera gauzatzera, bueno, falta zaigun gauza da, bakarrik geratu da dira, ez? Talentu hori Euskal Herrian geratu da dira, lanean, eta mendik badaukagu potentziala jolas bastante interesgarriak ateratzeko. Hori argi dago eta Mirlo hori begirada bat botatzea erakoan hori ikusten dugu argi eta garbi. Eta bueno, Euskal Herrian egindako jokoetatik salto ingo du, baina ez urrutira, ze euskaraz dauden jolas honen arteako
saria banatu behar dugu, eta, bueno, zorionez, aurten, jolas izugarri atera dira euskaraz, ikusiko zute bideoa oso luzea dala besteekin konparatuz, eta, bueno, nominatuak gaue dira, bideo luzea dijoa. Ba, bueno, ikusi zute zenbat jolaspila atera dan Euskaraz 2008 batean, urtero gehiago dijoa, eta hortaz izugarri posten gea. Eta, bueno, Ibaiek esaten digu Among Us ez aldagon, Among Us? Egia da, Among Us euskaratu zuen erautziak. Among Usen kasu oso berezize da. Hori da. Euskaratu gendun, baina astebetera arrabien inoizko egunerak atarik handitzena. Bai, eta eunetik itzulpena 50 jetxi zen golpera. Orduan, hori da. Bueno, ez dugu sartu, bukatu arte, urrun urtean sartuko dugu eta listo. Hori da, aurrera doa itxupena bera, apurka-apurke, baina, karo, kasualidadea, ilepilloa aldaketarik barik, eta atarraten euskaratu, da, paka, inoizko handizena. Bueno. Eta, bueno, irabazlea zein izan dan,
kasua jokoare Euskal Herrian egin dago, eta Nuclear Corps izan da sari honen irabazlea. Eta, Nuclear Corps, arkade motako jolas bat, gezkiz banabil Fukushima inguruan kokatzen dena. Eta... horiak gidotxe, alako, ez dakit ze generotan sartu jolasa, genero hainbat gogoratzen dizki, plataforma, pixapuzleak, akzio pixkat, ez dakit ze generotan kokatu ziur, alako cel shading moduko irudi mota batekin, eta lau protagonista daude, ustez? Lau agure diana. Hiru, hori da. Bai. Eta, haure PlayStation Talents zeatik ateratzen dena, programatik ateratzen dena, arrobia eskolatik, eta, garatzaia jokoga interaktif, eta, zorionak, amendik, eta, hau izan da, itzulpenak euskaratutakoan saria irabazi duna. Baina nik uste, amendik, mentzio berezia atein behar diagula, ze ikusiko zenuten bideoan izen bat errepikatzen zela asko itzultzaien artean, eta txatean daukagun pertsona da, Ibai Oianguren, Ibai Eus, eta, Ibai Oiangurenek aurten egin duen lana hitz gutxi dauka, txaplak entzeko modukoa da. Jolaz pila bat itzulituz, dakit buru zenbadian, baina 4 edo 5 igual izan daitezke. Eta beste hainbetetan parte hartu du, laguntzen eta nik uste saria ez, baina sari honorifiko bat merezi dula. Hori da. Baik, egin du lana izugarri izan dalako. Eta, urrungo urterako espero dugu aurtengo bideo baino luzeagoa egin alizatea, albiztona izango litzakelako. Bai, jadanik zerbaitetan lanean dagoela esango nuke. Bai, proiektu asko dira aidianak euskeraz. Ezin ditugu zan, baina, batzu bai, gamerontziak ere hainbat proiektu ditugu martzan. Aipatu dugu jadanik Among Us. Jadanik beste bideo-joko baten itzulpena amaitu dugu. Bai. Eta zuzenketa prozesua hasi berri dugu, beraz, kalkulatzen dugu urtarri amaiera edo otsailaren amaierarako prest izango dugula. Eta, asko eskatu ditugu itzultzeko aukera emateko garatzaiei. Beraz, aukera ematen badiute, pila atein izango ditugu. Eta, hauek izan dira Gamerauntzia 2021 sariak. Aritz, baina oraindik sari bat geratzen zaigu. Landerrek anuntziatu behar du egia. Ni banoan, ja. Saririk garrantzitsuena, esango dugu, ez da batxuntzako, ez? Bizotxien euskarazko jokurik onena hor betiko ingo, ez? Baina Fatiakure urteko jokurik onena da, 2021ko jokurik onena. Nik beste hau zea pentsatzen nuen, Pentsatzen nuen saria, 20 saria nahi zinetela itziten, baina egia, urteko onena ez degula banatu. Bai. Jobe. Ikusi dugu moduen jokupila egon dira. Kategori honetan aurreko beste kategori batzutan agertu bizen nominago asko dauz. Da, untxekusko guzentzuk izan dizten ez da. Aritxe jarreko asko bidiza. Bale, Game of the Year izango da hauetako bat.
bueno, ikusti dugu nominauek urteko jokurik onerana. Baina kostu guzango irabaziko da bene edo ez, baina, bueno, mentzino etxue Xbox Series da, hiru joku handi atara da aurten, handi atara da bez. Age of Empires lau, batzuk bizi erdi dauragune itxaroten. Halo Infinite, pasan urteko berandu txinostien ja desiten egon garela bai. Eta Forza Horizon 5 beste bat, sustin urten dan aurten, baina asko eskertu dena da, ordu pili zertu txagunez. Hortatik aparte Deathloop ikusi gobe bai, Arkane Studios tala nire favoritoaren artin dagoena eta ja desitan egon ezan jolasteko, ze honek berandutzen nahiko ukideuz. Resident Evil kaukomen aldetik, nahiko berezitxu izen dela, aurreko jokuen Resident Evil 7 ibilbidi jarraitzute, baina laugarrenean aporutak zinozko girotze dokutxo horretara huelteta, eta lehen komentu dugu zen It Takes Two, multijokalari joku itxela, eta Metroid Dread. Eta bueno, komenteko esango goia zen ziznan game irantziako komunitatintzate urteko jokurik onena. Metroid Dread izen da, azkenien, akzinizko jokurik onena erabazi da bena bai. Askok espero gondunen, lehen komentu dugu moduen, Metroiden itxulera, sekulako arrakasta izan da Nintendo entzat, Metroid berpiztu indeu, zein ez da izen sagan dizeek izan. Eta, bueno, Metroid barri asko ikusteko biti badan, game erauntzen saririk onena irabazitxe, jokurik onena saritxe irabazitxe, argi dago ez, kriston arrakasta ipin dauela, eta Nintendo apostue enbier dauela Metroiden alde. Bai. Txatean ere kamaradak komentatzen du hautagaiakin ados dagoela, baina egian ere Psychonauts faltan botatzen duela. Eta... Aukera ez genitu nahi jolas izugarri jartzea, ze gutxi nahi genitun jartzea, baina jolas asko beratu dira kanpoan. Hori, gero aukeratzeko, edonok alban boto amon edo zen jokutera. Baina, bueno, holako nominatu orokor batzuk jarri gendu zen, dibide moduen, baina hori, gero edonok dukideo aukeria. Bai, gero opzio bat zeon, zeuk nahi zenun jolasa aukeratzeko. Boto bakarra egonda Psychonauts bira, kasualidades. Bueno, bat egonda bintzet. Bueno, Metroid Dread ere Games Awards-etan akzio joko berena irabazi zuen eta nominatua egon zen urteko joko oberenan. Baina egia esan, 2021 izan da urte berezitxo bat, ezta? Batez ere nik uste dut 2020ko pandemiak bultzatuta jokoetan atzerapen asko, hainbat kasutan ere arazo asko jokoak mugitzeko, uste dut Cyberpunkekin gertatu zena nahiko erakusgarria dela, muturreko egoera bezala, ezta? Hori pandemia horretik egon zin arazoak, Justo kasu hori, Nik igual urrun urterako sartuko nuke jendeantzat, zein izan den urteko frakasorik handiena, decepziorik handiena. Hori, interesgarria da hori. Aurtengoa, beira, ez daukagu saria montatuta, baina parte hartu ezakezute txatean zuentzat zein izan da gehien decepzionatu zaituzten jolasa. Cyberpunk sartzen da, bai, aurtengoak eta Cyberpunk. Antizariak, ez da. Bai, antizariak hori da. Oskarrenak ratziz dia, ez? Ratziz, da. Bai, hori da, ratziak. Guk bia batera jartzitu. Nik uste, sari hori ematea interesgarria dela, ze industria batzuk ezpeablatu harraukate, ze zindiana da praktika egin dituztenak, Cyberpunkena. Nik uste Cyberpunk egiraziko lukela, premio hori, baina nire kasuan ni botoa garbiak Cyberpunk emango niola. Battlefieldekin asko azarratu naiz. Hori izan esateko. Baina Battlefielden betatik ja banekin jolas ona etzatorrela, eta beta aurretik ere banekin etzatorrela ona, espezialistak, eta ipatu zituztenean ja espero nun etzala ona aterako. Gaina Battlefield 5 ikusitan nola ze bidetatik zijo zen. Baina Cyberpunk natorren globo baten, ez? Globo baten dana mundiala, zoragarria zana, prentzaren analiziak atera zian, PC-ko analizia zian, bueno, amarrak, bederatziak, kristonotak, eta jolas ateratzen da, eta nik ordena joan 30 FPS-etik gora mugitzeko, guztia bajuan jarri berdet, eta jolasa bug ez beteta dago,
iPad, eske vertikalitatea anuntziatzen zuten, ez dago vertikalitaterik, NPC-ak txiste bat dira, bueno. Nik Cyberpunk frogatu nuen, pixkatxo bat, zeren eta historioak ez ninduen arrapatu. Ezin izan nuen jarraitu jolasten. Aspergarria iruditzen zitzaidan, eta esan nuen hemen utziko dut. Eta egia da, ez zela oso esperientzia ona izan, eta ez idan penarik eman hori ustea zaren, ez nintzen ari disfrutatzen. Nahi historia gustatzen nahi zitzeiten, baina, karo, errendimenduain txarra, gehi buga hainbeste, eta gero hainbeste gauza anuntziatu zituztenak ez zituztela bete, ja, azerre oso handia zan. Eta, bueno, gero baita ere, beti izate dutena, ez? RPG-tan ona da, historia ari desberdina euskatzula, hemen anuntzatzen zuten 3 hasiera zen euskala, korpo moduan, halako desertu modukoan, eta ero beste bat. Eta, bueno, 3 bat aukeratuzkio bezala, bizitza bat, beste amago zenula, bueno, ordu erdi zen asko jota. Ordu erdi eta gero, 3 historia berdin. Ordu erdi eta erdize pititxo bazan. Hori. Guztiak historia berdinean bihurtzen zian. Eta, pixo parreitea zan hori jendeai. Kamaradak aipatzen du Haloren multiplayerra oso ondo, 10, baina PC-ko kanpaina eskasa. Bai, errendimendu arazoa batzu dauzka izugarriak. Eta, imaginatzen dut, Battlefielden bezala gertatu dana da, konpainietan Kriston Cruncha sartu diotela titulu hauek ateratzeko gabon aurretik. Eta, karo, orain ezin dituzte lanean euki dauden arazoa konpontzeko, eskubide laboralen gainetik pasatzen dialako, orduan derrigortu behar dituzte, oporrak hartzera, eta Battlefielden kasuan uste otsailean datorrela aktualizazioa, baina behira noiz datorren. Eta Halo ere zeurazki inguru horretan izangoa. Eta bai, kanpainan arazoa dauzka Halok, eta multiplayerrean ondo dijoa, baina karo, mapa oso txikia dira, baina mapa oso gutxi daude, eta joku modu oso gutxi daude, orduan. Ulertzen du multiplayerra debaldekoa dala, baina, ostia, ez dia hain mapa hundia, pixa gehiago sartu zakezu. Igual beti atara bien berandutxu hau, edo ez dakitz. Ze, klaro, gure bien Xboxen 20. urte urrunarako ez usteko moduen Haloan beti hasi, egiz izan, joku osoa zala azkenien, multiplayer osoa. Baina, klaro, pasetan hori azkenien, tarte luzi bat dauela, egunerak eta barik, ezer benetan barik, eta jente ia urtetan dabil, edo, nin bentset urtenin ez dakitze gauza orokorra badan. Uste jaten arren, ez? Ja itxitzu beste joku batzu baitxik. Ia altzitzen dagoen otsailerako zuzer barrize dagoen. Mapak azkenien, ezke bakaren mapak bierdo, beste ondo. Bai, multiplayerra beste oso ondo. Eta ez dakit, txata lotzatu itentziate zuen decepzioa zein izan da ezaten, Lander eta Maitan ez zuen zat, zein izan da 2008ko. Nire kasuan, bideojokoak aukeratzen saiatzen da, ez dudalako denbora askorik. Eta bai, asko, hasieran adirazi zutenean argitaratuko zutela edo garatzen ari zirela Pokemon Snap berria asko ilusionatu nintzen. Hasierako jokoan, Nintendo 64koa asko gustatu zitzaidalako, naiz eta oso mugatua izan. Eta, ni Pokemon Snap azaldu zutenean, oso pozik jarri nintzen, baina azkar ikusi nuen zela berdin-berdina. Ez zela mundu ireki bat, muga berdinak. Hori da, mapak oso jarraikoak. Egia da, mapetan variazioak daudela, ez dela berdina goizez edo gauez jokatzea, baina pena ematen... Bai, gaur egun beste buelta bat behar da bela. Bai, hori da. Aukera dagoelako, eta nik uste dut Nintendo Switchek ere aukera ematen, Zeldan ikusi dugu. Mundu ireki bat egiteko Pokemonekin, baina borrokarik gabekoa, ez da? Sartu, mugitu, baina nahiago izan zuten modu zuzen horretan bideak egitea, eta pena pixka batekin zeren ikuste dut gehiago egin zitekela, ez da? Baina tira, jolastu nuen, osorik jolastu nuen, bukatu nuen, eta... Jon Lizek dio, zitalek izango luken bezala, joku mierditxo.
Pokemonen maldizina ez da, beti aldalak izagoen edo. Jo, maldizioa. Ikusiko dugu, lastera dator Ni biloko Nintendo berri bat. izango nitzake Game Freak itxingo nuke, Itxingo Claro, nuke baina ez da eta Nintendo naizetez orduan. frankizia Nintendorentzat hartu. Ze, irutze zait Game Freakeko estudioa ja katxondeatzen nahi dela jendeaz. Eta oraindik ez dala batea, ze urrun urteako decepzioa ja bak izen izangoan. Pokemon da, Arceus. Pokemon Legend Arceus izangoa, ze. Bai, Hainbesten bora espero, ez bada Elden Ring katastrofe bat, ego Starfield urrun urtean ateatzen da. ez dut uste, igual bai ez dute hau bineta gota birako. Baina, bueno, o Egunik ez Starfield, dau. decepzio total bat izeten bada horietakoa, frakaso, bueno, Legend Arceus ja boleto gehiena dauzka, eta ja Nik ez dut espero zer. ja ikusiten da, trailerretatik, Starfield azaroan 11an, ba, Zerak bueno. amaika. Ba, fijo, berantutuko da bela bai hori, bueno. Bai, Paradak dio orokorrean nahiko urte ona, bai, eta galaipak dio gutxi bili denez, decepziorik ez da. bai, eta Ibaiosek dio, sorte hona izan dula, irabazi ditunak, ba, ez dutela decepzionatu, hori oso albiste hona da. Eta urte hona da, baina nik uste plataforma geratu dala pixkat kulunkan, eta izan da Sony. Sonic produkzio ia dena ekarri du 2022, agian atera una Ratchet and Clank izango da, Returnal bai, eta Returnal, tipitxo dela, baina bueno. baina Returnal AAA bat ezin dugu konsideratu. Eta Ratchet and Clank nik doble A baten kokatuko nuke. Bai? Bai, Bai, a ber, oso. grafikoki eta izugarri ondo dago, baino ez du hainbesteko impactu bat izan. Ez daki. Bai egizan nahiko astute geratu da, niri apuru jolastu da pila guztiat, eta, zapatxeta dute, ataldanatan krestona gana. Bar, grafikoki spektakularra, nola honein da, eta divertidua ematen du, baino ez dakit zerbait falta zegoela irutzen zait. Eta, bueno, Sonic urrun urterako dauka apustua, ez? Gran Turismo 7 edo zazpia, God of War, God of War, Horizon berria, bai. orduan, 2008 Sonicko, bueno, PlayStationa daukatenak gozatuko dutela, ez? Aurtengo urteaz da gozoa izan, baina, bueno. Ta, bueno, Lander, oan bai, zozketa edo, bueno, parte hartzai guztietan artean egin dan zozketaren irabazlea, Landerrek izango digun hori izan den, gogoratu edo zin plataformetarako 20 euroko balea. Opari txartela, hori da. Ba, bueno, entogu zozketatxue parte hartzaile danan artien, eta irabazlie Ander Ritxaurrondo izen da, ondo zagutzen dugun, dozuen, ekemen hau ondo zagutzen dan lagune, eta hori, beragaz harremanetan jarriko gara opari txartela bidaltzeko. Alan dabe, zozketa apurbet luzetu ingo dugu, ze dekoguz jokuen kode, bai, nahiko txu dekoguz, da nahiko joku interesgarrizek Star Wars Jedi Fallen Order, Soul Calibur 6, lehenengo Hellblade dekogu, Brutal Legend, ez da horren handizio behar nire asko guzti bat, Eta, bueno, joko gehiago dekogu zaben horren zozketatxu ingo dugu bai, eta hori ingo dugune da gentiri ordenan galdetu jase joku gure da ben, eta pasetan jongo garatanak amatxu hartien. Orduan ba hori, ondino aukeri deko zue, zozer irabazteko. Honek pezerako dire danak, hori bai, hori da penarik handizena, baina, bueno, bertan gu gorretan jun izen garen kodik dire, orduen. Hori da. Ba, ia sorti deko zuen. Bai. Igual tartean sartzen dugu euskarazko jolazen bat. Baita ere plataforma bestetarako daudenak. Arta da pixkat, beste plataforma bateko jendea ire aukera mateko. Besterik gabe hemen amaituko dugu gorko zuzenekoa. Bai. Igual nabarmendu, datozen egunetan hasiko dugu game erauntziaren komunitateko galdetik itxuget. Berton parte hartzen duzuenari galdetzeko, zer deko guno betxeko, edo zer dan gehien guztetan datxuna game erauntziatik, ez? Orduen, hori jungo gara komentetan gure sare sozialetatik eta telegrameko taldetik, parte hartzeko, basun iritsi jakitzeko. Orduen adibili eta mesedez parte hartu. Importantia dela. Bai, ze zuen esperientzia mejoratzeko helburua da, azken finean.
gu hemen zuentzako lan egiteko gaude, eta orduan zenbat eta argiago daukagun komunitateak zer nahi duen, ba, indar gehiago ezarriko ditugu arlo horietan. Horixe da. Ba, besterik gabe, eskerrik asko jarraitu gaitu zuen guztioi, eta ba, hemendik ibiliko gara, badakizue sare sozialetan non gauden, gure webgunea, eskerrik asko gure sarietan parte hartzeagatik, eta zuzenekoan komentatzeagatik, eta hurrengora arte. Hale ba, Ondo bila, ondo urtia. Aio. Agur. Agur, eta urte berria on behan du badare. urte berrian.